Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak, gaurkoan San Fermin eguna dugu eta badakizue, San Fermin egunean beti ere azken urtetan Berriozarren San Fermin feria ospatzen da. Gu Xaloa telebistatik bertaratu gara eta ikusiko dugu zer dagoen. Hementxe gaude ferian eta gurekin Xabier eta Enaitz Balda, badakizuegok beti handik afizio handia dute azindatako eta gaur ere Iruñako ferian, eta badakigu ez azkenean ez da aski azinda ikusi edo azinda saldu, tramite batzuk inbar dire ere ez? Bai, paperak eta historio bete bar dire eta, hementxe giak atetzen, polnitxar bat saldu dut eta haren gia atetzen. Bai, ze ordutako moitu zarete edo etxetikan? Lauterdik aldin hasi gara kargatzen eta kargatu eta torri gara, eta 6:30 zazpila ordutiola aieto gara honat. Bai. Pixkoa goiz mugitu, hori argitxo mioleno ja pixkoa martxan pagatzeko. Bai. Eta orain artekoa ikusita ze movimentu da, o ze balorazio egiten duzu ferina? Momentun lasai dago asunto, gain jende galdezkai da eta momentun lasai, guain ez dakit gozaldondotiko pixkoa gaixo mugituko den, ja jendea ja egurdiko nola kautzen den, guain mugituko den ikuste. Hazienda aldetik, hazienda ona, txarra, denetari badago? Denti bada, gehien ba monturako eta astua. Ona itxetik saltzen da eta aldatu da feria. Ferian moduk aldatu dire. Bai. Eta mentxo dugu zure semi ere, zure gaur goiz esnatua ez? Bai. Lehenbiziko urtea dola goiz etortzen zarela? Bai. Eta zen nekatua jaunen zara dauneko, pixka bat ez? Bueno. Bai. Gero inen duzu siesta pixka bat ez, eta indartuko zara berriz. Osongi, ber mendikan goiti ekarri duzuen hori saltzen denez, ez buru asko karritu zuen o? Sei buru. Hola zaldi batzuk eta mando bat eta poni bat, eta ero bioka eta zaldiko bat, sei buru, zerbait ekartzegatik. Bertakuk ez padu ekartzen, akautzen da feria. Eta asmoa ez dana saltzea eta erosteko asmorik ere edo? Zerbait baldin bada igual. Viaje probesto utxik ez joateko, pues. Osongi, ber sortea duzuen eta disfrutatu eguna, eskerrik asko? Bai, zori. Ikusi duzu azkenean papeleo edo administrazio lanakin behar dire ere gaurko San Fermin feria honetan, eta gurekin dugu Adrian Martin, bera albaiterua, Iruñako bulegoan egoten dena, eta Adrian ezagite hemen ikusten zaituztegu lanean zer da egiten duzuena batipat, ze lan egiten da? Egin behar dituguna da baimenak egitea, egiten ditugu baimenak animaliak mugitzeko, etortzen dira Espainia osotik eta baita Frantziatik ere, dokumentuak eskatzera, zaldiak mugitzeko, hori da, eta ezagite zordutako jasten zarete ofizialki lanean hemen? 8:00 eta ikusiko dugu noiz amaituko garen. Kontua da hori, behin zaldi guztiak ere salduta, egiak egin behar dira eta horretan gaude. Baina momentuz nahiko lana egin dugu, impresorak ez direla funtzionatzen eta horretan gaude bai. Goiza orain arte, goiza nola da, asko mugitu da, azienda asko saldu da edo? Momentuz nahiko lasai egon gara, baina ikusiko dugu, ez dakit, baina lan samar daukagu, Gero eta zaldi gutxiago etortzen direla esaten dute, baina behintzat hau da feriaenetariko handiena, hau izango da. Ospe izen handia duen feria da,
Eta hori da, mantendu behar da. Aber, aziendak hartzen jarraitzen duten, zuek hemen zabet ere papeloia danak egiteko, oso ongi bukatu guna eta eskerrik asko. Vale, zuri, bai, aio. Xabier da bizena? Armendari. Lazkao mendiko, bale? Bai. Xabier Armendarizekin gaude, bera Lazkao mendikoa, eta, ferio honetan betere fijoa, urtero agertzen dena, guaingoan buru kuadria bat ekarri dituzu ere, ez? Bai, zaldi batzuk ekarri ditugu, honi batzuk eta asto batzuk baita ere, da, hemen txaiget batzuk saltzen, da, pizkana saltzen jugun, gehienak bintzat, danak ez badare. Gure eta artean den zaldi ederra hau ezagita hau arraza konkretu batekoa da, edo? Bai, Euskal Herriko mendiko zaldietako kalifikatu da, eta, saltzeko gogokin bintzat daure. Bai, itxura ederra du, zaldi ederra, eta ezagita isa moldatzen dire lurrari eta danari, ez? Bai, gure menditan ondo moldatzen den animalie da, eta, edade adin egokiko zaldi da, eta, behorretako adin egokikoa, bain, momentu honetan. Eta, pixka bat hau ezagit, ja prezio aldetik handezugu preziorik esango, baina balio izaten dute desente hau ere xeidilakoaz. Bai, esan nuke hola adin egokiko hauek eta saltzeko, bere prezioa, baina, egoztu nona bilabarra hauek ez du, behar duen bat. Azkenen egokitu egin behar da. Beti ere udaberri alde errexago saltzen di, baina, hain tokatu da garaie da, eta, aurten ez da, datorren urte salduko. Hori da, etxetikan baten bat animatzen bada badakite, Lazkao mendien unoten zaren da... Hoi da, etorri daila lasai, eta, beti oten da zaldin bat saltzeko. Oso ongi ba, eskerrik asko. Eskerrik asko, gero arte. Bai. Bueno, hola. Arte katezko pixoterek. Hementxe gaude Baldarekin, Patxi Baldarekin, lehen bere seme eta jobarekin ondu gara angietan ere, eta Patxi zeu zaitugu familiako veteranoa feritan, eta ezagit zenbat urterekin etorri zinen lehenbiziko aldiz San Fermineko ferira? Ni txikitikan eta hemendikan 50 urte o 60 urte izanen da ja, seguro, lehenbizikoa. Ezagit gaur zure joba adibidez gaur goiz-goizetik etorri da ere, ikusi du zer den haziendak argatu, ekarri, nola aldatu da feria, ordutik ona?
Pues aldatu, lehenoko ziren beste alegria ziren, zergatik jendia Valentzianetik eta hortikan etortzen ziren, eta euren nahi duzien lan egiteko. Eta guain, lan egiteko ez dut eramaten. Bazuek tiroentzat pixko bat, eta bestena ja da aragia. Eta aragia da igual prezio hemen Valentzian o Barcelonan, pues ja hemen saltzen dugu. Goñi gehiena eramaten du goñi. Orduan hori da, zu diozuna azkenean leheno erosten zuenazun lanerako bertzuen hazien da, eta guain aragitarako dozen lekuta erosten aldela. Bai, hori dezen. Esperun ziren deskartzeko, hartzeko benak eta euretan pelean eta beti igual. Eta zien bezpera, eta gero gabat pasatzok ginen aizongi, denak elkarrekin, pizko eta faria, trago batzuek epota, eta guain ez dute uzizen bezpera, eta diferente. Ez dakit, zuen kasuan, etxetik anera aurretik ere saltzen duzu ezo zer kanpora edo? Guain, aurten bertan, etorri dire Valentziano batzuek, etortzen dire urtero. Hiru hartu dute Sorotik eta bestiak, astelenin joanen da goini kamionakin, eta Sorotik bere itxera. Eta hola da. Eta etortzen dire Valentziano guztera eta nire dute Aragikoz erosi. Eta Aragikoz ez da posible erosi, zergatik iken dute hemengo prezio, eta goini bihar ez baduzu bat eri, eramaten duzu. Urtero dugu goini eskuan, eta zetako erami behar duzu beste tokira, eta gero urte guzia zein behar duzu. Hemen gaur ekarritu zuen buruak saltzen dituzuen behintzat, ez? Ekarri dugu, 2 zaldia ja estali dugu biorrak, eta saltzen badute ongi, eta ez badire saltzen, joanen dire berriz itxera. Gehien dugu, behin zaldiko ez dugu karri. 2 zaldia ekarri dugu. Oso ongi, Patxi, disfrutatuzuk ere eguna, eskerrik asko. Eskerrik asko. Viernes, el año que viene, si sábado te tocará, pero va. Esto no va más, esto más no va, Gabi Errandonea beratarrekin gaude, bera badakizue ekologikoan, sektorean, haziendarekin, urte kuadrilla lanean daramana, eta Gabi, zu ere gaurkoan Iruña aldera ferira, ez? Bai, gaur egun pasa. Gaur etorri, aberak ikusi, bestiak nola zaintzen duzten, gozaldu ongi eta jendekin solasean eta pixkotegon, egun pasa, gaur egiaren lana hondirik ez dugu beharrekan. Zuek ere sektorean aritzen zarete lanean, ez? Trigo limpio izenarekin duzue hazienda kuadrilla, eta ez dakit zuen kasuan aragitarako egiten duzue zuen hazienda, eta aukera izaten da tarteka igual haziendaren bat ere erosteko, edo ez, gehiago izaten da ikusi bakarrikan? Ikusi eta ero jendeakin solasean da pixko degon, eta igual aberot aldatu nerozu, zezene bat, edo garanjo bat, edo jendeakin hemen juntatzia, eta igual jendeakin nahi dute batu bestiri aldatu, hola pixko berritu behar da beti, eta, bastandar batzukin egon duenez pixko, eta, balditik eta torren hasien pixko elkarrekin berriz ere zerbait egiteko aukera bat zatia. Hori da, ez da zertaz ez etorri eta kamionakin etorri barra, eta erosi, eta eraman, baizik eta harreman hori inezkero, etorkizunerako landu. Eta gero jendea honitza etortzen da, hori, ikustea pixkoz linealdetik, genetikan zea zindo saltzen den, eta nola mota uzitukoa da, paseotik hasita, poni txikitara eta tartekoak, aukera edo saltzeko txustenak igual eran, ez badute berak bilazia galako motako abere bat behar dira, gauzatako ferieta garrantzitsua dira. Bestetik, balorazio orokorragoa sektorea, nola dagoen zuek, zuzen haitzen zarete saltzen ere konsumitzailearekin, ez dakit prezioak, idorte horti behiti ere izan du da, nola dago orokorrean sektorea? Beharrikan aurten uria eta ura eta badugun momentuz alde honetan, ez? Joan urteko beste holako urte bat, zagun zen ikaragarria. Hemen aipatu guruna, joan urtean serie eskaxa zela, eske alak urtia zen. Alak urtia. Eta urten animo gehiago da, eta ikusten da. Hazinda gehiago da, eta jendea animozio,
jende gaztiele bada, momentu positzen igual bakarren bat geldituko da gure sektorian, eta hortara feriak ikusteko ez dire gezkizatzen. Atzo egun polita zen ere ez, txupinazo eguna polita izaten da, baina ura bezain polita izaten da gaurko eguna ez, feriatik hasita ez? Bai, guretzako, ura beste aldetik eta ongi da, baina hau aberea mundukoz nahiko egun polita da. Eta ikusten zuen bezala, jende leku handiztik antorri da, eta hori noal batean animo pixot ematen du. Eta, hori hartu behar dugu, aurten gurtia hola da, eta alde hortzik pozik. Da honen ari eutxin behar eta aurrera ez? Bai, hori da, hori sektori hola da. Ez dira bi urte berdinik izaten, aurten urte polita dela, eta kontuz agur horrekin. Songi Gabi, eskerrik asko eta disfrutatu San Fermin egunaz. Hau zabera, horrengo arte. ¡El mejor ajo! Escúchame. Venga, ¿quieres? Echa, por eso. No, mira eso. Eso es. Esta más, con el color que tiene Juan, que tiene clase, ¿no? ¿Ves la cara y todo como tiene? La nariz. Me gusta un poquito. Ya, después está con la cabeza casi. ¿No le ha gustado este o este? Si mira, si la madre se ve que son todas estas, ¿sí? ¿No? Hacen así. Claro, Urigatik ere ezin delako zongi ari ez, plazan suspenditzen da batik bat. Gero, la puto, Ja, joder. Laurentxekin gaude, Fermin Larralderekin, eta Laurentx ikusten dugu ez, zure atzekaldean hazienda kuadrilla ekarri duzu aurtengoan ez? Bai, ekarri dugu 14 buru, eta, ja saldu die eta guai tranquil. Bai. Hori da ez, hori txoio ez, azkenean goiz etorri, hazienda ekarri, baina ja goiz erdirako ja lanakinak. Bai, goizia lehenbizik orduen deskargatut, behala torri die erostunek eta pinpan indire eta fuera. Igual espatzizu, zenbait aldiz hobeki atzatzen zaha, beste zenbait aldiz igual makurro, eta horregatik fuera, ja, garbitute jazta. Bai, ezagik prezio aldetik anta, konpatuta beste urteak edo nola dago prezioa? Prezioak igual beste urte tamaino apaltxo die, apaltxo die, baina, gande urtean bezalatxo, zerbait gutixo. Bai. Eta hazienda orduan saldua, eta ezagit zuk ere aproitxetu nahi duzu viajea eta zozer erosi edo? Bai, zerbait egin nuke erosi, ez dakit, ikusiko du, ondarreko momentuen ze gelditzen den, onola den, eta ongi heldu alin bezaiku erosiko dugu. Bai. Bestela feria ikusita, aurtengoan ikusten da ez, belarra pixko berdia eta guzti ikusten da gaurko ferian, ezagit ze balorazio egiten duzu orokorki hazienda kopurua, kalitatea? Kalitatea aurten igual hazienda torridik izena zeren bazka badago, eta jendeak ere igual ez du alako apuruik hazienda saltzera bazka delakoz. Baina ez hazienda hobia da, aurten askoz hobia, bai. Eta San Fermin feria gaur hazienda batzuk saltzeko ekarriak, baina aurretik ere hauni saldua ere ez? Bai, Etxanberian ere kendu ginen beste viaje bat, ere kargatiko duzte bier, eta gelditu zenan saldu gabe kargintuen honet. Bai. Orduan, ja, San Fermina pasatuta pixkot, deskantxu pixko bat, ez? Egun hauek garrantzitsuak direz, salmentan eta lanak ongin ezkero pixka baina lasaitasun bat, ez?
Bueno, gu behar du segitu usten da, eta berriz behar da bete, eta berriz ustut, hola, baina bai, tranquiltxo, bai. Eta horrera begira ez, urrengo urtetarako ere animo ematen du ez, ikuste berriz ere feria pixkot badula indar pixka bat azienda hona, eta ez? Bai, aurten gainera bada ni uste azienda gehiago beste urtetan baino, eta jendiare badabile jendia franko poliki, bai. Erostun aldetikan, erostunan nungoak dire? Gehien Valentzianoa die. Valentzianoa badie Hueskatik etorri dienak eta gero hemengoa berekoak, bai. Eta zueia zautzen zarete, ez? Urtero hemen ibilita? Bai, zautu, bai. Urtero hemen gaitze, beti aurpegi bera die, bakarema falta da gure igual hilde, o ez da tortzen al, baina, bueno, bai. Ba, oso ongi Laurentz, behar zuek ere azken momentuan zozer gustoko arrautzen duzuen, eta etxera pixkot kargatuak ere joaten zareten. Bale, saiateko ara. Eskerrik asko, ongi izan. Zuri, mil esker. Es como 3 veces más grande que tú. Yo también yo también quiero ganar un gol. ¿A qué vengo aquí? ¿A que me veo? Aquí nos vemos. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Yo le he visto la calle grande. Cuidado la bota, de forma. Inaxiorekin gaude oraingoan, bera zalde bitarra, eta bueno, Inaxio, ezakite gaurkoan zuek ere San Fermin feria honetara, hazienda ekarri duzu esente edo? Ez, asko ez dugu ekarri. Dozen ama 15 ekarri txeu, eta agi saldu, eta oain kargatzea, eta gero baskaldu, eta basaitea dugu. Bai, ja saldu duzu edana? Bai, gupai, saldu txeu. Bai. Ezakite prezio aldetik handa beste urtekin konpatuz taula prezio honean saldu zue? Ba, lehen urteko berdintxun. Bai. Eta txin ezagitzuek azienda izaten duzu ez azienda klase edo? Bai, itxen, behorko harrela egutzen behorrak eta gaintzen ardiki bai. Eta beti ere saltzen duzue, bueno, gero ezagit aragitarako danak, eta... Bai, aragitako. Bai, batzuk bizitako izatea, baina gehienak aragitako. Bai. Eta ezagit, beste urteetan etorri izan duzarete, aurten ikusten da saltxa pixko geixo edo? Bai, beste urtetan etortzea, bai. Aurten, bai, zehose geixo ebalda jare hona do, eta zehose lehen urten baino ganau geixo do. Bai. Ba, ongi ba, ezagite saldu zu edana, eta erosi ere, zoaz erosi zu ere etxerako edo? Ez, etxeako ez da erosi ez. Lehen bat nahiko eta hiri errepatzen nahiko landa. Bai. Orduan, kamion hau txikin deskantxo eta besta pixot orduan. Bale, bai. Bai, eskerrik asko. Bai, horren artea, hor.
Ikusten duzue etorkizuna badago, gurekin Xuan eta Xabier dire bi anaiak, zer moduz nuga zarete? Arraizekoak. Arraizkoak? Bai. Bai. Eta ezagit, etortzen zarete hazienda ikustea animaliak? Bai. Eta etxean badituzu zuek? Bai. Bai, zer duzu etxean? Ardiak, eta... Poni bat ere baduzue? Bai. Poni bat eta behorrak, Bai. eta behiak. Eta gaur ze etorri zarete, ikustera bakarrik edo erostera ere? Bueno, Erostera? Erostera, baina ez dakigu nore eraman zagatik. Etorri gara San Ferminetara eta ez dakigu nora eraman. Maleteron ez da sartzen, ez? Bai. Ez. Eta ekarri zu sosa asko, diru asko erosteko, Ez dakit. Aitzeak ekarri du, ez? Ez dakit. Bueno, gaur ikusi eta beste batean erosiko duzu orduan, ez? Bai. Bueno, ongi pasa, eskerrik asko. Agur. Dale la vuelta. No, pero ándale un poquito aquí, dándole la vuelta. Hola. Andoni Mendiburu hazienda saltzailearekin gaude oraingoan, eta Andoni ez dakit ze balorazio egiten duzu orain artekoa? Bueno, balorazioa bai, bada torri da, hazienda pixa torri da. Bueno, hazienda gehien parte bat dena monturakoa, bai. Araitako eta berroitikan eta askorik ez da, gutxi da. Baina, bueno, feri polita batu da, bai. Ikusten dire, kaseta unitzez, buru desente, pixo saltxa badela behintzat, ez? Bai, ni uste lehen urti minio gehiago baden, bai. Hazinda, ni uste lehen urti minio doble da, bueno. Eta, bueno, ambientia saltzen da, eta, bueno, azkenien feria polita dago, bai. Zuen kasuan ja dauneko ja saldua dena, ez? Bai, bueno, itxin saldu gintuen atzo gehien parte bat, eta, bueno,
gaur garituguna pixko bizitako azinda hola, eta, bueno, torri eta segidan saldutugu denak, bai. Eta bain bitarten ez, bultaxka bat, biztazo bat, azo zer rosten bauzu igual ez, ongi etorri ez? Bai, guantxen ditugu behar batzuk da hoi, eta, bueno, azten garen gie egiten, giekin bada jaleo bastante, por lo visto impresorak eta ez dakizet eta zila martxatzen, eta, bueno, azkenin, pues, Gurdin, ni uste guenikan hemen honen gara, pues, paper asunto horiekin, bai. Burokraziari lehen bai lehen egiten duzuen, hazienda kargatu eta pixkoa ja deskantxo ez? Hoixen. Bugatzen dugun, lehen minolen. Ongi da, ongi pasa, eskerrik asko. Bale, zuri, venga, aio. No te pongas Iparraldetikan ere jendea etortzen da, San Fermin ferira, eta gurekin Endar izeneko emakume dugu. Bueno, nondik heldu zarete? Izuratik, Basen Nafarrotik. Bai, eta ezagite ohitura duzuen urtero feri honetara etortzea? Bai, heldu gira urteroko, Covid-a ikilan ez ginen din 3 urtez, guai berrize urte guziz entxatzen gira ditia, bai. Eta ezagizuek ere etxean hazienda izaten duzue? Animaliak etxean badituzue? Badugu behi pirinekak eta gero ardi burubeltzak. Bai, eta gaurkoan etortzen zarete pixka bat disfrutatzen, ez? Ikustera pixka bat hazienda. Ba, eta launen ikustiat, ditugu hemengo launak eta du gira. Bai. Eta bueno, gustora ez, azkenean ikusten da urten saltxa gehiago badela igual? Bai, ikusten dugu, bai. Bestela emakumeak, gutxia hartzen zarete kanpora begira bezala, baina lan asko egiten duzuzuk ere ez, baserrian, haziendakin, animalikin. Bai, bada beti lana, egia, behar da hartu behar da atera putxinoat. Bai, gustora, zuen lan hori haziendarekin gustora hartzen duzu ez? Bai, biziki. Badugu biziki gustu, bai. Eta zer moduz iparraldean, Pireneikakin, Burobeltzakin, ongi, prezio desentea daude edo ongi moldatzen zaite? Pireneika ikilan obekio ikusten dugu, leheno baginen blondak, eta guai obekio ikusten dugu, biziki ardia ikilan iten dugu gillo, bai. Esnia eta... Bai, iten duzu ardi esnea gero saldu edo zuek etxean gazna edo zozerrein? Guai, saltzen ginen guai hartio eta iten dugu guai asuri haunditzen, uzten dutugu eta hola ez ditugu jezten. Eta egira kanpoan lanian, pusinoat, horrengatik... Aizetu dugu gure lana. Gero bildotxa saltzen duzu haundituta? Bai, saltzen ditugu, bai. Ba, oso ongi, disfrutatu egunaz, mila esker? Ba, mila esker. Adio.
Sakan aldetikan ere etorri dire abeltzainak, eta etxarrean aztikan konkretuki, Xabier Garmendia eta bere anaia etorri dire, eta bueno, Xabier, zer moduz, azken uneko salerosketak eta tensione pixu bat, ez? Bueno, hemen aia aldana zehatzen minio, ez da horreza, jendeak ez dago gastatzeko gogoa hondik, ilusioak gendure ikintzaio jendea, lan asko inda gutxira azita eta... Bueno, bialduzkio batzu Valentzia alde horta eta... Zenbatxo buru ekarritu zue? 22, txikita hondi. Eta gehien txuna saldua edo? Bai, gehienak 4-5 bialduzkio etxaldea, baina besteak salduzkio. Ez agite, bueno, prezio aldetik aipatu zuen, ez? Kostatzen da, ez? Behar duen prezio hartzea? Bai, gero, esan duna, erostekionak epentsu bat oso garesti do, da, konprenditziko ere bada. Zuek etxean ze hazienda izaten duzue? Behorta ardi. Bai. Eta San Fermin feria honetara ja urteko adria bat etortzen edo? Bai, 18 urtekin hasi ginen da. Hemen gabiltza handiko nuntza. Urtero etortze gaitu. Galtzeare pena ematen digo, baina oantxe ja nazkaturik bat hemen laguntzaile asko dauzko, sarreran, denuntzio propina atzuk emateko guri, da jende ikiaturik asko. Asko ikiatzen. Ez dakite Valentzianok eta ibiltzen direnera aurretikan edo zuen etxe ingurutik, sakanaldetik? Bai, ibili. Baina ez du ezer saldu, ez zai gustatzen. Bestela, bezpean salduta hau bukatu ringo litzeke. Da, hau bukatzea pene ematen nahi bintzet, beti ezautu dut. Zein daun xamarrak harri zu ordu no? Bueno, danetik, dauzkunak. Alduna. Obero bai eta. Bakarri saldu edo ez zer erosi ere? Ez du erosteko denbo izan du, ez du ezer erosi. Ez oan diru pixka hartu eta Iruñan gastatzeko, Hori da, eskerrik asko Xabier, eta ongi bukatu guna, mila esker. Bale, igualmente, agur. Dando una vuelta. Limpio. Al suelo. La ha vendido él. La compró Inporta zaizu, gurekin Edurne dugu, bera Tolosarra, eta Edurne, ezakit, gaur San Fermin feria honetara zertara etorri zarete edo ohitura duzu etortzeko? Bai, egia esan txikitatik atxekin, eta jada nire emozion sartuta dan gauza bat, eta asko gustatzen zait, eta ohitura segiz jarritu edo asko gustatzen zaizkigu. Polita da ez, badu bere saltxa, hazienda, jende desberdina ez? Hoi da, gainaz bado jendea urtero hemen ikustetena, bestela urte guztien ez dut ikusten gainera, eta eskusa bat, egun pasa, polita, eta zaldi zalega gainaz, eta zaldik ikusi. Zuek etxen bauzu zaldiak ordu no, hazienda edo? Bai, nik zalitegi txiki bat du gainaz, klasek emate ditut eta mendi bueltak, eta horta dedikatzea, así que asko gustatzen zaizkigu. Eta zer nolako zaldik ikusi dituzu hemen gaur ferin? Denetatik beti bezala, batzuk hobetoxoak, beste okertxoak, eta ondo batzuk politek, oso politek, eta denetatik. Zuek etxerako erosten duzuena edo, nondik erosten duzu edo, badut duzu zuen bezeroak? Ni generalen ezagunetatik, ahozko lagunek baten bate badula saltzeko, eta generalen inguruko jendei. Eta saltzeko ere zaizu inoiz bururatu edo zozerrek hartzea edo? Ez, horre generalen inguruko saltzen diet, bai. Osongi Edurne, postekoa da ikuste ere emakumea, jendea afizioa baduna ere, eta jarraitu horrela, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko, agur.
una foto al menos. Aquí. Claro, se acerca. Emilio. Ahí está. ¿Esto dónde sabe? Como esta. Pero mucho, hasta los cientos Besterik gabe agur esateko ordu eritsi zaigu San Fermin feri honetatik. Espero dugu ikusi duzuen hazienda gustokoa izatea eta esandakoa. Mila esker zuen arretagatik eta beste bat arte. Ongi izan. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.